Ekainaren 8ko gure esku dago gizakatea ate joka dugun honetan, Azkoitiko gure esku dago ekimenak gizakatearen atariko bat prestatu du datorren larunbaterako, maiatzaren 17rako, giroa berotze aldera. Herriko kirol, kultur eta gizarte eragileek bat egingo dute, erabakitzeko eskubidea erdigunean jarrita. Dantza, bertsoa, musika, antzerkia eta kirola uztartuko ditugu, Azkoitiarrak protagonista direla. Gure esku dago, herri ekimen bat delako. Herriak duelako hemen protagonismoa. 12:30etan hasiko da ekitaldia, Balda plazan. Isabel Jauregi ikastolako andereinoak irakurriko duen idatzi batekin emango zaio hasiera. Ondoren, Bizkargi Musika Eskolako helduen dantzataldeak eta Txalkor txistulari taldeak ikurriñari gorazar egingo diote ikurriñaren dantzarekin. Herritar oro dago gonbidatuta dantza honetan parte hartzera. Ondoren, herriko hainbat trikitilari ezagunek hartuko dute lekukoa eta Plaza Berrin barrena elizatariraino kalejiran joango dira. Herniarraitz bertsozale elkarteko kideak izango dituztean zain eta bertxotan egingo diote ongi etorria gure esku dagoren aldeko ekitaldiari. Eta handik denak batera herriko plazara, kontxojupera. Txalaparta doinuek, anari abeslariak, koldarrak antzerki taldeak osatuko dute ekitaldi amaierako saioa bakoitzak beretik. Amaieran Iñigo Aranbarri idazleak idatzi bat irakurriko du eta azkenik ekitaldia borobiltzeko denek batera gure esku dago ekimenaren abesti ezaguna abestuko dute. Herritik eta herritarrekin antolatutako ekitaldi xume honen bidez, ekainaren 8ko gizakaterako gonbita luzatu nahi diegu herritar guztiei. Durangotik Iruñera, eskutik helduta, erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko dugulako. Nazio bat garelako, erabakitzeko eskubidea dugulako, gure etorkizuna gure esku dagoelako eta herritarren garaia delako. Gogoratu, gizakatean parte hartzeko izena eman behar dela, larun bat goizero elizatarian egongo dira talde honetako kideak, zuen zain. Internetez ere eman daiteke izena. Azkoitiarrok gizakatearen 45. kilometroa osatuko dugu Zumarragan. Gogoratu baita ere, aste honetan bertan, maiatzaren 15ean, erabakitzeko eskubidea eta libertatearen foruak izenburupean hitzaldia eskainiko duela Azkoitiko elkargunean Tomas Urzainkik. Eta gaurko agerraldia amaitzeko, ekimenaren abestiaren hitzekin amaituko dugu. Borondateak elkartzen gaitu, herri izan nahiak. Hormak eta harresiak ez ditugu maite. Elkarrekin bizi nahi dugu soilik, ez dugu beste inor mendean hartu nahi. Etorkizuna hautatu ez besterik. Har dezagun bidea gure esku dagotan.